Egunon, ikusen hemen gaude, Baigorrin, gaur Nafarroaren eguna ospatuko da, eta ekitaldiz betetako eguna izanen da gaurkoa. Ja, badituzte egun batzuk, kultura astean antolatu zutela, eta gaur Nafarroaren eguna.
Bueno, gaur ere Nafarroan eguna eta hemen zarete. Zein da gaur egin behar duzuen ekitaldia? Gaur amekak eta ditarik goiti eta lagain dantza eman arte hemen gira eta hemengo girua gozatuko dugu eta goza hasiko dugu gure entzuler. Unarat etorriko dira, biztan dena Basaizeako kidekoak antolatzaileak, unarat etorriko dira dantzariak, musikariak, gonbita bereziak ere baditugu. Osaian bezala, horrelaxe, hemen gira, Nafarroaren egunetik, ez dugu sekulan egin, beraz, hemen txegira, Iruleiko irratia, Nikuzeko irratia, eta gure federazioko beste irrati guztiak. Beraz, zabaltzen dituzue irrati guztietara, Hori da. Gure irratia, Siberoko botza, baita ere Antxeta irratia, Amikuzeko irratia, denak elgarrikin. Iparra Euskal Herri osoan. Goize zaitzen zate edo gero ekitaldia luzatzen duzu zerbait gehiago? Ez. Hortan gelditzen gira, jadanek ez da gaizki, amekak eta herritarik eta hori biak arte zuzenen hartzea. Hemen txeba ditut lankide batzuk gibelean ziminokeriak egiten nahi direnak. Ze humore honarekin ari giren hemen txe. Egin zuen ziminokeriak, orai erakutsi, txaloa telebistari, lankideak hortxe dira. Arrazoki, mil esker eta ongi pasa. Bai, zuen ire, mil esker. Tatu diguzu, nor zarete? Gu nahi eta itxasne gara, 10 urte bilatukoak, eta hori arropa marka bat sortu dugu, Arabi deitzen dena. Arropa organikoa egiten dugu, eta euskal atxotintzak hartzen ditugu, eta bizkat diseinu egite ditugu horren inguruan. Noiz hasi zineten? Oain dela 2 urte hasi ginen, laizteria 2 urte beteko ditugu, eta ibiltzen gara plazaz plaza merkatutan arropa saltzen. Eta zer moduz dikoa? Zer moduz dikoa feria, ongi? Oso pozik, gure helburua hori zen euskara bizkat berriro euskal atxotintzak modan jartzea edo bizkat jendeak euskal arropa jantzea eta hortan gabiltza. Eta ikusten dutenez, ideia oso polita da. Jendea ze esaldi eskatzen ditu gehiena? Edo bakoitzak berea aukeratzen du edo zuek... Denetari dago, azkenean usaiatzen gara atxotitza bizkat ezagutarazten atxotitza horiek eta hautatzen dituguela gustatzen zaizkigunak eta horren inguruan diseinu bat egiten dugu eta bakoitzak arkitzen du bere azkenean. Horretan, eta dituzue esaldi haunitz, prestatuak? Bai, 7-8 modelo berri atera ditugu, orduan hortan gabiltza, poliki. Jendea zer eskatzen du gehiago, esaldia edo kamisetan diseinua? Denetari dago ere, batzuk esaldiarekin lotzen dira, beste batzuk diseinua dute gustoko eta horren arabera. Eta kamisetan diseinuan badituzue bat baino gehiago edo nola daukazue, nola pentsatua duzue? Bai, azken atxotitz bakoitzarekin badugu diseinu bat. Piskat lotu atxotitzari eta orduan atxotitz bakoitzeko diseinu bat eta kolore ezberdinetan jartzen dugu eta hola egiten dugu. Ongi, mil esker eta, suerte hon. Bai, mil esker zuei. Berdintasuna, elkartasuna, maitasuna, askatasuna. Konta diguzu, pixko bat ze egitaraua duzuen gaurko? Gitaragoa egia ezan usaian bezalakoa dugu, urtero atxikitzen dugu beharia, baina animazioak aldatzen dugu, hor goizeko ekitaldiarekin hasiko gira. Erretuntararik ari bera da, beti ikakazten dugula Nafarroatik eta dantza talde desberdinak, zigante desberdinak eta entzatzen gira beti jotazio bat egiten eta desberdinak ikakazten. Aurtengoan ere beraz luzauzkigu Nafarroatik eta Baxe Nafarroatik dantzariak eta Siberutik ere, aspaldiko partez baitziren jenak. Nafarroatik heldu dira Orzalaretik, Iruñatik Orzalak taldetik, eta Otsagabiatik dantzariak eta Siberuko daz. Eta gero betikoa bazkaria izanen da, eta txalde osoan
animazioak, txarangak, eta gero gauean hartuko dugu kontzertuen bidea eta gaueko bidea. Dena den, urtero bezala, ohitura duzun bezala baitere kultura astea antolatu duzu aldez aurretik, ez da? Bai, badu hilabete bat, hasiak girela, antxetzen gira Bajneka aldea, Baigurri aldea, baina alere Baigurri inguruko egietan abian gira, dinamizatzen eta kultur eskaintza edekak egiten, azkenean Basaizea horrendako sortu baitzen, behizek hartzeko edo berpizteko euskal kultura hori Bajneka aldean, ez baitzen denentzat eskuragarri, eta guk segitzen dugu hortan, gauza animazio edekak proposatzen, eta gaur azken aintzinekoa dugu, sean afregunarekin bukatzen dugu, erabaki dugu beste bat egitea, behaz maiatzaren lehenean eginen dugu azken. Dena den, Basaizeak zenbat urte ja bizirik? Spanizoker, hau, Basaizea 1989an sortu zen, eta behaz 26. edizioa dugu. Ez bai asko kalkuluta, baina. Belaunaldi berria zaituzte gozuei, ez da? Bai, belaunaldi berria, baina betikoak ere hor dira, ez da pentsatu behar. Basaitzak duen aberastasuna hau da, adin luzetako jendeak segitzen duela elkartean bizirik, eta biltzen gira denentzat badalan, biltzen gira denak. Segur, belaunaldi berri batek hartu dira bere gain antolaketa nagusia, baina eskukalduik baten ebaiteko eta beti hor dira denak. Erresa izan da, beraz, belaunaldi berriak erraix lotu da, edo zailtasunak izan dira? Eginda, ala ere duditzen zo, baina ustot fenomeno orokor bat dela, elkarte munduan, gerozta zailago dela, berdin jendearen implikaraztea, eta implikaraztea bat ez ere epe luzean, Basaizea urte osoan ari den elkarte bat da, eta hogaiko gazteriari berdin erretxagoa zaio, epe labur bateko ekitaldi finko batean parte hartzea eta implikatzea, eta ez urte osoko lanketa baten ermaitea eta iraunkortasunan horretan irautea. Beraz, badu meritu. Beraz, belaunaldi berriok baitere hor fuerte aritzea. Orduan, erraten zuen bezala, zer moduz dijoa, gaur eguraldi bikaina da, honek pentsatzen du postu izango dizuela baitere antolatzaileei. Astea pasatu beldujarekin egia ezan, eguraldiari begira 5 ordu gutziz, eta hor izugarria da, aroa. Espero dut iraunen duela, egunakola, baina hor, kasik bero da, iguzkia da, eta ederra da plaza berriz ikustea betetzen, eta betiko jendearen ikustea Baigurrin, eta beti goxo da. Dena den, hasieran hasi zirenak, pentsatzen dut horren berri emango dutela gehiago, baina gero eta jende gehiago zarete hemen bertakoak implikatzen zaretena bai antolatzen eta baita festan bertan ere, ez da? Bai, bilakatua da, itzogu biziki urtante bat bai Baigurrirentzat, edo Iparraldeko jendearentzat, eta Nafarroako jendearentzat alere, eta ez baituguna ere bilakada din Iparraldeko besta handi bat, hortan ere indajean baitugu, eta bai, denak biziki hurbiletik unkitzen gituen eguna da, izan antolakuntzan, edo batzuk ere antolakuntzantik kanpo diren batzuk ezin utsegina duten egun bat dute, zentzuak semaiten maite dute egun hori. Iruñerritik ere jende hauniz etortzen da. Zer elkartekin egiten duzuelan Iruñerrian batez ere beste antolakuntzan edo egun honet antolaketan eta garaitenan? Historikoki ukan ditugu lankidetza edo elkarlana desberdinak. Egia da azken urteetan Iruñako zaldiko maldikorekin hainitz bildu girela, jentsaugiko ere han egin dugu badu 2 urte, hola egiten dugula. Eta hori, entzatzen gira, gero betikoa, dantza taldeak kajaziz jaz duguna etorri zen, beraz dugunarekin ere entzatu ginen ajemantzen, gero hortza da etortzen da, beraz helbura bera da. Beti entzatzen gira, albezain bat ajemantzen, eta gero aiek ere gogoa emaiten bat etortzeko, gero gure esaferunetan hainitzi biltzen gira, beraz beste trukak eta momentu bat zeiten da, eta hori, Basaizaren hilduetatik bat hau baita, trukak eta biltzen gira bide horretatik. Ongi, mil esker eta, dena ongi atera dadila. Esker.
jakin dugu beziki, ostibazen ere neskatalde baten sortzeko dugu aldera. Araiz, aurreko urtean gurekin garen ditugula. Are eta guai Sibiruak kaldea joanen gira, eta Eskiulako dantza taldea erretzibituko dugu. Haupa Eskiulako dantza taldea, txalo bero bat!
Hara, Tafaiako zigantea. Esko zartako doi. Gaiteroak. Eta hien ginetik, ordugu Iruñako Orzadar dantza taldea. Hie goizean goiz abiatu dira, baina baigokiz trompatu dira. Baina araike hemen ditugu, beraz txalomeo bat Orzadar dantza taldea denako. Eta orain hor ditugu Baigorriko txistulariak taldea. Bimariak.
guztiei. Beraz musikari eta dantzari guztiak pres dira, espero dugu ziek ere goxoan jarriek ziztena. Eta egitarau betea dugu, beraz somera luzatu gabe, biten berehala, Laiane, norekin hasiko gira. Ordean emanaldi hau hasiko dugu Hortzadar taldearekin. Eta hogei pertsona baino gehiago goxatzen duten taldea da. Eta usten ditut segidan horien emanaldi txipiaren egiten. Haupa Hortzadar dantza taldea!
badituzte beste dantza batzuk, banakien, baina. Beraz, beste dantza bat emanen dute, txalo beroa!
Tafaiako Ortzadak dantza taldeari eta Tafaiako ziganteak prestatzen nahi dira. Beraz, anartean egin ziganteak aurkeztuko ditugu. Beraz, hor ditugu Florentzio eta Frantziska. Ez badituzie ezagutzen ezkesa, normala da. Eta erran daukute 19. mendeko erakasle bat eta bere emaztea direla. Eta hien ondoan, Aingero eta Aintzane. Beraz, ongi etorri eta aupa Tafaiako zigantea. Eta hauek segi ikusiko ditugu otsagiko lantzaileak. Hara, emanaldi.
Beraz,
Ez dira Romeo eta Julieta, ez da ere Alaitz eta Maider, ez da ere Matsu eta Pitsu horiek dira Makin eta Salvador Txalo bero bat! Aztean, amik guztar gazte batzu balima dira, ez du da. Are, haupa, Kilimon, zigantea!
Thank